Ez dakit, gehiegi izatea ona ote den. Ez dut uste, ona danik, baino egia esan iritsi naizen arte, hola naizelako. Bueno, oain egia esan burua bastante zentrauta dakat. Zerra gertatu da? Aldatu zara? Bai, nik uste, bai, psikologikamente eta azkenen aldatu naizela, bai naizela lehiakorra, baino ez den nire burua estremota eramaten. Orduan, bueno, horrek laguntzeia bai. Eta laguntzarik izan duzu? Bai. Psikologaren gana joan zara? Bai. Psikologuak, lagunak, familiarrak, eta azkenen gehien bat lagunak horiekin apoiatzezea, da aurrea. Bai, baina, hombre, danan nik uste kirolian ibiltzen gehan guztiak momentuk eta momentu dazkeu, momentu oso txarrak eta momentu oso onak. Baintxe bizitzen naizena oso ona da. Oso ona, baina, karo, irabazten duzulako. Bai, baina, bueno, galdu ditute bai, Eta? Gaizki pasatzen momentuan, baina, bueno, nik uste ikasietela, galtzen azkenen hartutakoak gaztean intzala, da orduan horrek azkenen galtzezunen da ez tezunen irabazten, horrek irakatxe egiten duela. Hori ere kudeatu behar dela, porrota ere kudeatu behar da. Aizu, zure elkarrizketak irakurri ditut, eta zuk egindako adierazpenak, eta bat irakurriko dizutia? Lasai emakumea, lasai. Bera, zuk esana dau, telebistan ikusten den pertsona hori ez da nere arruti. Pertsona normala naiz, ez dut uste arroa naizenik. Ez que naiz pertsona arroa, para nada. Baina, zergatik izaten duzu, norbaitek arroa zarela edo arrokeria duzula pentsatzen dugu? Nola? Bai, nahi esan ziaten, bai. Konta honere. Bai, azkenen nik uste igual proiektatzeten hori, hoxe, momentuan igual urduritasun horiek o konzentrazioa horrek iteuna, baina geho pertsona normala naiz. Eta bat izan zen Amalur, por ejemplo. Zer? Amalurrek esan zian, beste pertsona ba naizela. Ezagutzei jazunen... Amalurri buruz ez egiten ari gara, nik badakit. Bai. Murutxu bat, Amalur. Arbelaitz. Bai. Eta zer esan zitzuen Amalurrek? Beak esan zian, azkenen ez arrua, baina beste pertsona bat ematen nula. Azkenen itxilagoa, eta geho azkenen ezagutu inbiar diazu. Egia esan, enaizela pertsona bat dene eta mundu osoa irekitzen izena. Kostatzen zait, nire kaparazoi idakatelako. Baina, hoxe, ez dakit, ez naiz, arrua para nada, da pertsona oso normala naiz, urduria bai, asko, lotxatia askore bai, baina oso normala naiz. Ulertzen duzu ze lotxatia garen hori gertatzen zain. Bai, nik uste hori da kaula, pixkate zea bezala, ez? Arrez hasi da, zuzendaria. Ai ama, lotxak zertarako nere. Bueno. Lotxak zertara. Amalur, aipatu duzu, zenbat maite dudan emakume hori? Bai, nire bai. Badakit. Bai. Datorra, bera ere humila. Oso humila. Zer da zuretzat Amalur Arbelaitz? Azkenen oso lagun ona, nik uste nola esateuen familia batzuk ez diala odolezkoak, netzako Amalur pertsona oso hurbila da. Aizpa, bezalakoa? Bai, esango nuke baietz, askotan eskezteu ezer esan behar, behar jakiteko ze esaten nahi naizen, o alderantziz, ez? Da igual ez gaude demoa baten, baina geho egoten geha eta demoa ez pasan pasa bezala. Gustura sentitzen zara. Oso gustua. Eta bera ere, Espero. Edo ez. Bira bideo. Bira. Apa nerea. Lau urte ezautu ginala. Zenbat bizipen, Zenbat bizipen zazkan hau ja. Plazetan, entrenamentutan, egunerokotasunin. Zenbat ematen gehan elkarri, izugarria. Zeinek esango ziren, Baina, bueno, manien ire herrikirol mundura sartzea. Zenbat txapela. Zen maila nerea, zen maila dakanene. Zerotik hasi ditzanen. Kirola bai, beti emakume
kirola indunen emakumea izainaz, baina herri kirolan berria. Eta baitu, hau etzetorren ezerretik, noski. Ordu pila sartuta, egun onak, egun txarrak, baina segi, hortzen. Eta baitu, baina dela gutxi azkeneko txapela. Ba, bueno, zorionak eman nerea, zorionak eman berdizkinat, segi holaxe gozatzen, eta guri gozarazten plazetan. Eutxi nerea. Eutxi. Txalo bat ere! Amalurrentzat txalo bat merezi du eta emakume honek ere merezi du.